Institutotik, Amaia Fuldaini, ahozko adierazmenaren hobekuntza arloa zifrikatuz, berba egingo dauzkun. Bueno, egun ondan hori, aurkeztu daben modura Lekeitioko Institutoko irakasleanaz, euskera eta literatura arlokua, eta era berean normalkuntza proiektuaren arduraduna, edo, bueno, azken urte hauetan arduraduna. Bueno, nik alde batetik ikusten dut denporaz makalga bizela, pixkat atzeratuta, kafia nahi izango hartu da nok tranquil, orduan saiatuko naz labur egiten. Guk azaldu nahi genduana da ahozko adierazmena, gehien bat adierazmena, zelan goiazen jorratzen, zelan goiazen zehazten mintegien, mintegi guztien artean, baina zehatz azalduko dotzue dana da gure mintegian eta inzuzen ben neuk zelan egiten duten pixkatera praktikuan eta espero izan da baliagarria izango zatzuela esperientzia hau naiz eta seguru nagon gehienok esango zuela hau geu peitzen dugu eta bestia geu peitzen dugu baixa beti pasaten dan modura, ez da? Orduan, saiatuko naz labur egiten eta era praktikoan alba da. Abisa berdotzuen nire bizizan indoten lehenengoko powerpointa dela. Ikusi dodazenakin, goitxiketo zen gauzak, desagertu itzen zian, agertu, bapizka lotzatutan dago, baina, bueno, daukatena azalduko dotzuet. A ber. Bueno, lehenengo, ahozko adierazmenaren inguruan zehaitzik adierazmena. Badakigu, a ber, kenduko hau, eta... Bueno, badakigu onbere kontura dabil. Autonomo bihurtu jat. A ber. Guazen. Bai. Ezkerrik asko. Bueno. Komunikazio gaitasuna, hizkuntza komunikazio gaitasuna da, dakigun modura DBH-ko oinarrizko kurrikulumeko gaitasunetako bat da. Eta zer gertatzen da gurean, ba, oso ituta gaozela komunikazio gaitasun horren idatzizkoa lantzen eta neurtzen bai irakurketaren bidez, bai idatziaren bidez, baina alako baten heltzen da legea eta agertzen da ba, zein garrantzitsua dan ahoz azaltzea. Ez bakarrik hori, enpresa mundutik be, argi eta garbi, azken urtietan eukidoguz mezu nahiko zuzenak, oso jente formatua daukela, sekula baino ingeniari, medikuntza, teknikari eta bar prestatuak daukaguzela, baina beste kultura batzukin erkatuta, konparatuta, gure ikasleek ez dirala ahoz komunikatzeko abilenak edo ba, onenak, ez? Orduan, horreri buelta batzuk emonda, ba, zeginean pentsatzen nola uztartu gure ikasgaian. Eta nola uztartu esaten dutenean, ba, azkenean konkretatzen azten garanean, esaten dugu, bueno, hau behin behar da baitzen dugu, bestien behar da bai hori behitzen da, taldekako azalpenak bakarkak bai egiten da, baina gero, espadugu ebaluatzen, espada ikasgaian agertzen zelan ebaluatzen da, da ze pixu daukan, ba, gelditzen da, bai egiten da, baina ez da sistematizatzen, eta agian ba, ez da erreza aurrera batera joatea. Orduan, gure kasuan, laugarren oinarrizko gaitasuna, hizkuntza komunikazioko gaitasun honetan, ba, besteak beste, ahozkoa lantzeko eskatzen daben honetan, ba, zehazten da entzuteko, azalpenak emateko eta elkarrizketan aritzeko gai izan behar dirala gure ikasleak DBH-a amaitzean. Orduan, bueno, entzuteko aparte ipini dut, ze emoten dugu ziurtzat, ba, entzuten dabela. Ulertu be, ba, ulertzen dabela. Eta gure kasuan, Lekeition, ba, ulermen arazo handirik ez dago, naiz eta lantzen dan, eta, ba bueno, beharrezkoa dan. Baina gehiago zentratu naz, ba, azalpenak emateko eta elkarrizketan aritzeko gai izate horretan eta zelan egiten dugun. Bestalde batetik, azken lau urtetako hizkuntza normalkuntza proiektuan
aurreko teknikariak eta ikastetxearen norabidea ikusita, ba, planteau ban eremuen gaineko hausnarketa horretan, eskolako kideen hizkuntzasko prestakuntza eta erabileran hildo nagusi modura ahozkotasunean trebatzeko jarduerak txertatzea kurrikulumean eta ahozko aurkezpenak sustatuko dituen metodologia eraginkorra martxan jartzea. Teknologia berrien laguntzaz eta bar, eta bar. Bueno, gauzia da, hasi ginala, lehenengo hizkuntzasko ikasgaiak batu ginean, ingles, euskera, gaztelania, eta nolabaiteko planin baten genduan eta zehaztu genduan bakoitzak zer egingo ban da zelan uztartuko ban beren programa zeinuan. Eta gero apurka-apurka ba urtetik urtera ikasgaiak ba, gehitzen doaz. Erakutziko zuet aurten jasotako informazioan ba ez dut zuet erakutziko. Bueno, nahi notzuen erakutzi zelan momentu honetan ikasgai dagozen ikasgai guztietan erdiak lantzen dabena oskua eta esaten dutenean lantzen dabela esan nahi dut ebaluatzen dabela. Ze ebaluatzen ez dan hori oso zaila da jakitzen noraino lantzen dan. Eta ze porcentaje okupatzen daben ebaluazio honetan bebai azaltzen da, baina bueno, ba, esan dut zueten modura neure lehenengo PowerPointa da eta ez idot ondo bine esteka. Bueno, guazen zehatz gure ikasgaian euskera eta literatura eta zehazki ikasu honetan DBH-ko hirugarren mailarako egokitutako ahozko adierazmenaren prozedura nola egiten dugun. Imaginatzen dut hau bestela zabalduko, baina probiaen got, ba ez. Bueno, nahi notzuen erakutsi zelan ikasgaian betetzen daben notaren 120a, beraz nahiko pisu dauka, eta gero esan zelan edukiak oso zabalak izan leike zela. Erabili leikeu eduki kurrikularrak, bai hizkuntza ikasgai baten, bai gainerako ikasgaietan, baina gurean zehatz eduki kurrikularrak izango lirateke literatura hizkuntza, hizkuntzaren hausnarketa eta hizkuntzaren dimentsio soziala. Hori alde batetik, hau da, aprobetxa leike ahozko azalpen bat eduki kurrikularrak ere neurtzeko. Edo bestelan, bestelako ikasleen jakintza gaiak. Ze, badanok dakigu gure ikasle gauza asko dakitela eta beti be ez datozela bat kurrikulumean azaltzen diren gauzakin. Orduan horrek beti moten dago aukeria, ba igual ikasle ez oso ona edo gaitzen duguna, ba etortzen da beren azalpena egiten eta konturatzen gara ba zenbat dakien honetaz edo hartaz eta bihurtzen da ba berak dakiena erakusteko leio oso eraginkorrea. Bueno, antolaketa kronologikoa azalduko dutzuet. Ebaluazio hasieran ikasle bakoitzak egun bat aukeratzen du bere azalpena egiteko. Eta egun bakoitzean ikasle bat. Bere protagonismoa eduki deixan eta beren balorazioa egitean ba, pizkat zentratzeko berak egin duen lan horretan. Adibidez, nik ba, atzo egin genduan ebaluazioko aukerak eta zosketaz egiten da, bakoitzak zenbaki bat aukeratzen dau zosketaz, da gero aukeratzen dau eguna, arbelean jarritako egun posibilitatik, eta horre pentsatu behar dute, ez da, ba, igual hobeto egun honetan, ez hobeto beste hau, hobeto purrak orduko, hobeto gero, eta horri biltzen dira. Gaia zehazten dugu, danentzako gai bera, eta adibide batzuk eman, grabautako lan batzuk, edo ba, teorian, hola nahi leike, beste lan nahi leike, eta bar. Honek esan nahi da, usaio, ia saio bakoitza, adibidez, hirugarren DBH-en da euskera eta literatura ikasgaian, 23 saio dago ebaluazioan, kenduta hasierako prestakuntza saioak, ze irakurketa beba dago, eta beste gauza asko, eta kenduta azkeneko ebaluazioak, eta honen azalpenak, ba, bueno, ia saio bakoitza azalpen batekin hasten da, ikasle baten azalpenakin. Gero egiten dugu, alako grabagailu txiki bat erabili eta alako denpora neurtzeko beste are asko erloju simboliko bat eta beraiek denbora mugatuta daukaten lez, ba jartzen duten martxan eta holan honekin segitzen dute zenba denbora behar daben. Batzutan eurak, islariak eta beste batzutan ikasle batek eta lagundu egiten die. Ba, 3 minututik 5erako tartea badago, ba azten da, 3, 4 eta holan
izlariak badaki ze denbora geratzen zaion. Eta bestalde batetik alako grabailu txiki bat, ba, lehenengo maiko ikasleren batek grabatzen dabena, eta honetaz eurak arduratzen dira. Zetarako grabatzen dugun, ba, ebaluatu egiten dan lez, eta ebaluazio adierazlea o kalifikazio adierazleak oso zehatzak diran lez, ba, gero nahi badabe edo erreklamatu edo dana dalakoa eukitzeko dokumento modura. Bueno, aurrera jarraituta aurrengo puntuan ipintzen dago ikaskideek ahozko aurkezpenaren balorazioa egin. Hau da, uste den nik ekintza honen parterik baliotsuena. Ikasleek badakizkite zeintzu diran kalifikazioa adierazleak ezagutzen dituzte, eta orduan beraiei eskatzen diegu esateko zer egin duen ondo islariak. Ondo. Eta orduan hasten dira, bueno, ba, denbora ondo kudeatu du, edukia prestatu du, ekarri duen materiala, ez dakiz, eta doaz, adierazle danak, ba, aletzen, ez da. Eta irakasleak, gu, gelditzen gara, azkenerako, ba, esaten zerro betu leiken, zer ez da beneginan ondo, baina beti, ba, saiatuta, era positiboan, eta ondo egin duena, azaltzen ze benetan be, txarto pasatzen da, be, euren ikaskideen aurrian, bost minutuan, berbetan egoten, ez? Jakingo dozu ben modura. Bueno, amaitan amaitzen danean, nota bat jartzen zaio, irizpideak erabilita, eta nik neuk, haun, ez da, baina, bueno, grabaketa eta nota bakoitzari etxera bialdu alako souvenir moduko bat, etorkizunerako souvenir bat. Bueno, kalifikazioa adierazleak azalduko dutzu edaz. Hemen be itxatxitan neukan dokumento bat ikusteko nola gauzatu leken talde oso baten kalifikazio nota, ba, kuadro baten, baina, bueno, imaginako duzu ezelan dan, eta hiru zatitan banatuta daukagu. Piskat, idatzizkoaren tradizinotik gatozelako eta idatzizkoan be, ba, aurkezpena edukia eta hizkuntza neurtzen dugun lez eta lantzen dugun lez, ba, oskoan ere hildo horretatik abiatu gara. Aurkezpena zer da? Aurkezpena da bere burua aurkeztea, egun on, arratzalde hon esatea haunaz, eta honen kontura ingotzuet berba. Hau, esan dotzueten modura dago, hirugarren DBH-erako egokituta. Gero, bakoitzak, irakasle bakoitzak, egokitu ditzake adierazle hauek, ba, beren kasu konkretura, ez da. Nire kasuan, bakoitzak 0,5 punto balio dau, eta hola, nerrezetik egin dut, ez, 20 adierazle jarrita. Material osagarria era egokian erabili duen, ala ez. Hau da, ba, bueno, ikusten duzuen modura hemen nik material osagarri bat ekarri dut, material digitala, kasu honetan, eta orduan, ba, askotan material osagarria bihurtzen da azalpenaren ardatz. Eta egiten da azalpenean, ba, haxe esplika, ez neu itxen nahoin, ez da nahen bihar, baina, bueno. Eta orduan, bueno, ba, ikasleek pantailara begira badagoz eta ez ikaskidei, eta pantaila jarritako irakurtzen badagoz eta ez entzulei begira, ba, hori ez litzateke izango jardun egokia, beraz, hau, ba, neurtu egiten dugu. Entzuleriari begira egotea, begira da inoren ganiltzatu gabe, abanikoa deitzen dotzaguna, eskina batetik bestera begiratzea, hori ben neurtzen dugu, eskuak eta gorputzak naturaltasunez mugitzea, ez eskutatzea eskuak, ez normalean babes neurri modura eskuak ba, gorde egiten dugu, edo atzean, edo poltsikoetan, edo bestea, hau ere saihesteko keinua izango litzateke, ahotsaren tonua, abiadura, erritmoa bebai, ez zehatz mehatz, baina bueno, gitxi gura be, harinegi joan dan, altuegi egin duen, bajuegi, eta abar. Eta, ja, ba, azken puntua izango litzateke, ja, amarrerako, ez da, ba, gelatik mobitzen da naturaltasun osoz, eta hurbiltzen da bata gana, eta bestearen gana, eta hori izango litzateke, ja, ba, bueno, aurkezpen mailan amarra. Edukiaren aldetik, ba, neurtzen duguz, aurretik jarritako gaia iara egokian garatu duen, ez da, desbideratu, ia egituratuta dagoen sarrera garapen da bukaerakin, ia emandakon denbora erabili duen, horretarako daukagu hau, ia entzuleria kontuan hartu duen, hau da, aipatzen duen aurrekoek esandakoa, esaten duen adibidez, bueno, dano dakizuen modura ni auta unaz, ba, dano dakizuen modura esaten dau, entzuten dagozen guzti horiek badakitelako nordan, baina beste leku baten esan beharko luke, ba, bueno, ni auta unaz, ez? Material osagarri hori ondo prestatu duen, egokia dan, ez dan larregi, ez dan gutxiegi,
bebai ukitu personala eman dion, eta edo humorea erabili duen, adibidez, oso baliabide egokia Ahozko Azalpenetan, bat batean hitz egin duen ere neurtzen dugu, ez buruz ikasita ez ekartzea, eta barreta bar, eta baita be ikuspuntu originalen bat emon badotza, bat bitu, hobeto. Eta hizkuntzari dagokionez, neurtzen dugu, hizkuntza jasoa eta registro formala erabiltzen saiatu da, hirugarren DBH-en gaoz. Orduan, egiten badau saiakeraren bat, edo pixkat aditz bereziren bat erabili edo leksiko edo, hemen txen neurtzen dugu. Etenak, leksiko landua, komustadura katxa, joskera eta amaitzeko ahoskera, ez da, jota, ge, bustidurak eta bar. Ikaskideen behaketa eta balorazioa grabaketa bat neukan hemen itxatxi eta ia posible esan entzutia, baina nahi neban pixkat azpimarratu ze importantia dan 14 urteko ikasle batentzat entzutea beren ikaskideak esaten zelako ondo egin duen, zelako ondo aurkeztu duen, zelako material polita prestatu duen, eta hau benetan niretzat izan da sorpresa, baina oso ondo prestatzen dute, halako epaiketa moduko bada eurentzako, ikaskide guztiek ikusiko duten lan bata, eta orduan on handia egiten die entzutea besteek nola goraipatzen duten beren lana, eta gainera egin egiten dute. Eta uste dut, elkarrera gina azaltzeko astirigia ez daukatela, baina bueno, nahi notzuen esan, beraien arteko eztabaidak ere antolatzen ditugula, ebaluatu egiten ditugula, kalifikazioa dire azle batzuk erabilita, eta antolaketa zehatz bat egiten dela, ez da bela denpora asko iruaten, garrantzitsua dela, eta honekin guzti honekin, kalifikazio irizpideak eta bat, uste dugula, oinarrizko 8 gaitasunetatik, behintzat 5 oso ondo lantzen dirala, hemen letra handiagoz ikusten dituzuen hauek. Eta zer esanik ez, hezkuntza gaitasun orokorrak. Hemen, kasu honetan, dauzkagun 6 gaitasun orokorrak uste dugu ondo landu, ebaluatu eta garatu daitezkela ahozkoaren bidez. Eta hau da dana, eskerrik asko entzutiarren.